Kaixo eta ongi etorri berria telebistako elkarrizketa digital honetara. Gaurkoan errugbiaz hitz egingo dugu. Hain zuzen, Asier Usarraga errugbi jokalariak datozen bi denboraldietan Baionako taldearekin jokatuko du. Talde lapurtarrak hilabete honen hasieran eman zuen fitxaketaren berri. Eta honen beste, Usarragak Donostiarrak ondo bidean top 14 ligan debutatzeko aukera izango du. Beraz, gehiek luzatu gabe, gure protagonista agurtuko deu. Kaixo, Asier? Kaixo, egunon. Zer modu zaude? Ondo, den ondo. Bai, bueno, ja ofizialki Baionako jokalaritzat hartu da zaude. Bueno, eskaintza jaso zenuenean, buruti pasatzitzaizun lehen gauza, zein izan zen, nola sentitu zinen? Bueno, azkenean topa modeloan jokatzeko aukera ba, oso aukera hona zan, niretzako, eta bueno, hori esan postu nintzen, aukera jasotzea zuen. Hori da, eta denbora asko izan zenuen, irabakien bat hartzeko edo? Bueno, azkenean entrenadorekin, presidenteekin ikusi nintzen, eta, bueno, aste baten ja erabakitanekan talde zolatzea. Eta eskaintza onartzeko arrazoietako bat, arrazoi nagusietako bat, zein izan zen? Ba, Frantzeko golengo mailan jokatzea. Orain arte beti bigarrengo mailan jokatu dut, eta, bueno, nintzako aurrera pausu importantea, lehengo mailan jokatzea. Orain, bueno, taldeak, Baionako taldeak, taldeari barkatu, zuk jokalari gisa ze ekarpen egin dizaiokezu? Bueno, ez dakit, ez? Hori ikusiko gune guztet zait, gutxinaka jutea, pauso, lehenengo taldera ondo moldatzea, lankideak ero ondo ezagutzea, eta gero jungo behar nire lekua bilatzen. Eta taldeak zuri, jokalari gisa, ze ekarpen egin dizazuke? Azkenean, nik uste jokalari bezala asko gogatuko dutela, esan zuen moduan lehenengo mailan jokatzea munduko jokalari honenaren kontra jokatuko dut, eta horrek jokalari bezala hobetzeak lagunduko dut. Bueno, guain, konfinamendua dela eta zuk esaterako nola eaman dezu, Asier? Bueno, hemen etxean nagoen ere nesakin, eta nahiko gustora, ez? Nahiko nuke errupiakin hastea, baina horrendik ezin dugu hasi. Eta ondo, gero ezin dugu familia ikusi, zugu delako frontera pasatzen izten. Eta ondo, alde horretatik ezin gehiago jarri. Pentsatzen dut, gogoekin nengo zalera taldea esagutzeko, taldekideakin egoteko. Momentu honetan, entrenatzen aizea, konfinamendua dalata, nola aizea entrenatzen? Etxen entrenatzen nahi naiz, etxen gimnasio bat dakat, txikitxo bat, eta egite aldezena, eta gero bakarela korrika biteatzen naiz, eta horrela. Horrein dikez naiz, Baionakin entrenatzen nasi, ez naiz hasi, eta eta bueno, eta horrela, eta gogoutxua ez, baina, bueno, alden modun. Hori da, pentsatzen dut, bueno, demoraldi aurrerako sasoiko egon nahiko duzula, ez? Taldean leku bat egiteko? Bai, niretzako oso demoraldi importantea izango da, eta bai, gogoutxua entrenatzen egin naiz, eta oso motiatu da, bai. Zazpi denomalditan, miarritzen jokatu duzu, demoraldi, jokalari gisa azten joan zea, taldeko, garrantzitsunetariko bat, izateraino, bigarren mailan eskarmentua duzu, horrek balioko dizu, lehen mailara egokitzen, lagunduko dizu, erraztuko dizu? Bueno, azkenan, izango da debut txiki bat bezala, ez? Beti jolastu izan dut bigarren mailan, eta, bueno, behar ezekin 84 partidu jokatu arren, lehenengo mailan debutatzea, oso importantea da, eta baita hori, izan izan moduan, debut txiki bat bezala koizan da. Hortengo demoraldia bertan bera geratzea erabaki izenean, seigarren zineten ligan. Gustora, egindako lanarekin? Bai, oso gustora. Demoraldia izenean jokalari berri asko genitun, eta seigarren jutea importantea zango dizako, ez? Gero playoffetara
sartzeko aukera ematen zigun, gero azkenean, bueno, asunto guztionekin ezin izan dugu jokatu, baina bai, nik pertsonaren asko jokatu dut, eta errugbiak asko izkuratu dut bai. Oraindik, bueno, nabaritzen da, Hego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko errugbiaren artean, bai Oiartzun aldetik, bai ekonomikoki, aldea nabaritzen duzu, nola ikusten duzu? Ba, bai, ezen hemen errugbia profesionala da, eta han, ba, ez da profesionala, ba, daude hortizia zelako taldeak, ba, lau edo bost profesional dituztenak, baina oraindik ezin da han, ba, errugbia profesional ez lajo, ez? Aurrera pausoak egiten ari dira, baina, bueno, oraindik ba, muga luzea. Ego Euskal Herriko jokalari gutxik egin dute bidea Ipar Euskal Herrian, zu goietako bat izan zea, joera hori aldatzen joaten ari da, zuk nola ikusten duzu? Ba, bueno, gutxinata, badakit Baionan beste bi edo hiru badaudela, biarritzen beste bi, eta bai, gutxinaka badaria jokalariak hemengo taldeak ezkenean ere ba ikuste daia han potentziala daukagula eta ba jokari askori aukera ematen hasialdia, ez? Azken urteetan Miarritze baisle faltagatik arazo ekonomikoak izan ditu. Zurik behin lehen mailako jokari bat izatea guain, ekonomikoki lagungarri izango zaizu, berme bat emango dizu etorkizunerako? Bai, bueno, ba, depi kiro guztietan bezala, geroz eta ba, goera hon, geroz eta ba, ekonomikoki aukera hobeak dituzu, eta alde guztietatik ez, beratoi be. Demoraldian, bitartean, Baiona taldea jarraitzeko aukera izan duzu? Bai, bai ikusi izan ditut partidak, eta egia esan oso denboraldi ona egin dute, behatzi garren bukatu dira, eta bai, eta bai jarraitu izan dut bai. Eta hemen, Ego Euskal Herriko taldeak, esaterako Hernani, Ordizia, partidak ikusi bai, izan duzu? Bai, jarraitzen ditut bai, nahiz eta Ordizian eta Hernanin lagunak ditut, batez ere Ordizian Julen Goia, eta Hernain Xabier Garmendia, eta dun berai esker jarraitzen dute hemen gorrupia. Donostiako bera taldean hasi zinen, ordutik, bueno, ibilbide luzea egin duzu, azken zazpi urteetan Miarritzen ibili zara, eskarmentu handia duzu, horrek, bueno, zure ibilbidean, beste jokalari gisa hasteko, beste pauso bat emateko balioko dizu, hasier? Bai, azkenean ez da, ez naiz orain txiritxi ez, eretz urtekin edo, ba, hor, lehenengo, bueno, topa malauean jokatzea, azkenean jago eta bost urtekin, ba, badakat beste esperientzia bat, ezagutzen dut nire lana ez, eta bai, horrek beste lasaitasun batekin jongo naiz ez. Eta, Liga Frantziarrari buruz, bueno, kalitatea ikusten da badagoela, zein talde ikusten dituzu titulurako burukarako? Ba, Mopariseko bi taldeak, Stade Français eta Racing Metro, gero Toulouse beti fuerte biltzen da, Toulon ere badakan diruakin ere, eta Burdeos, oso ondo ibili dela aurten. Eta Miarritzen, egin dituzun zazpi urte horietan, ze eman dizu Miarritzek? Bueno, ba, eman dit aukera erfi profesionalean ibiltzeko eta jokalari bezala handitzeko aukera eman ditez, eta mundu hau ezagutzeko aukera. Eta jokoari dagokionez, Ego Euskal Herrikoekin alderatuta jokoari dagokionez alderaketa bat dago, nabaritzen duzu? Ba, ezkenean, bueno, nik uste fiziko kidera ba, aldaketa garrantzitsuena, ez hemen azkenean ez dugu besterik egiten, entrenatzen dugu astean lau edo bost aldiz, eta orduan azkenean ez dugu besterik egiten, eta azkenean diferentzia hori da, ez fizikoki hobeto prestatua gaudela, gero ere teknikoki, bueno, bere desberdintasunak daude, baina hori, azkenean hemen diferentzia daukaguna aukera ba, bakarrik hau egiten dugula.
eta horrek laguntzen dizu, ba hobetzen jokalaritza. Ba, besterik gabe, Xier, mila esker, Berria telebistan egoteagatik eta sorterik onena urrengo demoraldi berri horretan eta zure etapa berri horretan. Sorte on. Vale, mila esker.